Zen ekiten isolamendu termiko eskasteko etxebizitzaten energiaren 35% eta 50% arteko galera egoten dela? Horrek, gainera, energiaren fakturan kostu handiak ekartzen ditu. Nola ekidin daiteke hori? Gakoa eraikinetako materialetan dago. Eta jarraian horixe frogatuko dugu. Horretarako material hauek erabiliko ditugu. Beirazko edalontziak, hainbat material isolatzaile, kotoiak, kartoi eta aluminiozko papela, termometroa, ur-berogailua, kronometroa eta ura. Hasteko 3 edalontzi material isolatzaileekin bilduko ditugu. Bata kotoiarekin, bestea kartoiarekin eta azkena aluminiozko papelarekin. Ondoren, ur-berogailuarekin ura berotzen jarraiko dugu. Ur hori irakiten dagoenez edalontziak bete aurretik itxaron egingo dugu apur bat. Ur beroa 4 edalontzietan isuriko dugu eta hasierako tenperatura jasoko ditugu. 15 minuturen ondoren, berriz neurtuko ditugu tenperaturak eta aurreko datuekin alderatuko ditugu. Isolatzailerik gabeko edalontzian temperatura 32 gradu jaitsi da. Kotoiarekin isolatutako edalontzian temperatura 27 gradu jaitsi da. Kartoiarekin eta aluminiozko papelarekin isolatutakoetan 25 gradu jaitsi da temperatura. Beraz, nola ekin daiteke etxeetako energia galera? Eraikuntza berrietan material egokia jarriz hasieratik. Eta eraikin zaharrak isolamendu termikoko materialekin birgaituz. Horrela, natura eta poltsiko santziaz gain gure bizi kalitatea ere hobetuko da.